Amaikaren dauzean hori. Bai? Zeintzuk izu ziren? Zer hori atzinua, 40-41 Bai. San Berrizean den barata. Bai. Hautzen, amaika denta, amaika txip liku duten errepatu zen dira. Da non egoten ziren, akorretantzera? Akupeu, hemen, bat horrela bat, bebetu aki, arande hiru, gero bikoitzen beste bat, Gitxondoan ere, bikanien, hori manipulazio duten, antztu bat, Ibarra Mercedes eta Ideraren, errelea, Bai, errelea. eta behan, eta jarazioaren natxetan nola, ondan esan bezpat. Beste bat egon zen, hor jauzite dagoen... Hori joan jauzite dago, ezta? Hor beste bat egon zen, ezta? Bai hori atxinekoa da, ezta hori den da hori... Hamak inoz esan beste berak ez duela ezetu. Hori bat, berro berak, 40 du. Claro. 40-41 urtan zauden,